Bueno, begira, bildu dugu albiste bat, eta ea zuei ez dakit gertatzen zaizuen edo ez, guk honen inguruan ez dugu inoiz hitz egin, eta ez dakit agian, bueno, sorpresa bat topatuko dugu, ez da, agian irudetakoren batekin, ez dakit. Osti. Bueno, titularra da, bideojokoen erabilera handitu eginda helduen artean. Arriskuak eta gomendioak bildu ditugu noski, eta unirratia.eu zen. Kontua da, bideojokoen erabilerak hori gorakada nabarmena izan duela 35 eta 64 urte bitarteko pertsonen artean azken urte hauetan. Ez da gure kasua noski. Mendik ez gara iritsi. Adintarte horretara, baina bueno. Ipsosek egindako bideojokoen merkatuaren joerak, noski, ikerketa bat egin du, eta Espainiako estatuan dagoeneko 22 milioi pertsonak kontsumitzen dituzte bideojokoak. Osea, pentsa, niri, ez dakit, horrela pentsatzen jarrita, pixka bat bada. Eski Espainiar estatun zenbat pertsona bizi da. 40 zazpi hola etzan. Bai, holako zehaz. Erdia. Bai. 2023ko datuak ere alderatu dituzte, kasu horretan 2 milioi erabiltzaile gehiago ziren, eta 28 minutu gehiagoz ibiltzen ziren gainera astean. Hau da, aurten, edo 2024an markatu egindako ikerketa da, 2 milioi erabiltzaile gutxiago erabiltzen dira, ordukoan 24 milioi edo izango ziren, kasu honetan 22 milioi erabiltzen. Bueno, Bada. Bai. Zenbakeekin nabil buruan da, bai. Ez dakit. Bueno, honek noski ekar ditzake alako arrisku batzuk, noski gauza guztiak bezala xez, bideojoko mota ezberdinak daude, baina bueno, bideojokoetan ibiltze ere, eta segun eta zenbat denbora pasatzen duzun egunean, noski bere arriskuak ekar ditzake. Ez dakit zuek erreparatzen duzuen kasu honetan ere mugikorra zenbat erabiltzen dugun egunean, batzuetan mugikorrak esaten digu. Hau da aurreko asteko zure analizia, ez dakit, erreparatzen duzue... Nik astelen goizen saltatzitelako notifikazioak bestela ez, baina ni normalen, Spotify gehiena, musika hitzeko. Jartzen da martxan dauketela, baina da musika dauketelako jarreta. Bestela, gauetan zehazea, baina bestela ez bereziki asko, ez nuke esango. Zen bidea. Nahi pasatzen zat, ezakit izurrauta dau mekanismo hori, eta jartzen dit, tipiko, aurreko astean egon zinen, minutu bat etani. Nahi bai hola izatea, baina ez. Minutu bat, opi minutu tani bai. Bueno, ez nahi ta jetxi dute. Aunkia jetxi dut pixa bat, ez dakit, hor mikroa notatzen dut como oso altu ez ala dagoela, baina bueno. Hemen norbait ibilita? Gepeto, igual. Agian bai. Bueno, kontua da, elkarrizketa bat eman duela Julen Linazasorok, Max Sonrisaseko kideak, eta berak azaldu du, noski, bideojokoen inguruan hitz egiten dugunean, ematen duela ez dakit, neraben inguruan ari garela soilik hizketan ez da, baina, helduok ere noski, badugula, honetan jokatzeko alako ohitura bat. Munduko bideojokoen erabiltzaien 4 adi, 60 milioi pertsona inguruk, menpekotasuna garatzen dutela, aipatu du Linazasorok berak. Adikzioaren seinaleak noski, berak dio argiak direla, izan ere bideojoketan pentsatzea etengabe, abstinentzia sintomak izatea, dopaminarekiko tolerantzia garatzea, eta bestelako jarduerekiko interesa galtzea, noski hori jada adikzio bat dela, eta egoera horretan topatzen zarenean, noski, arrisku bat ere izan daitekela, ez da. Honek noski, osasun mentalean ere, alako ondorio batzuk ere sorditzake, izan ere, jokoek, dopamina igoera azkar hori eragiten dizutelako, eta horrek, garunean, egitura aldaketak ere ekar ditzakelako, ez da. Beraz, nik uste alako oreka bat ere, egin behar dela, ez da, bideojokoen erabileraren inguruan, eta ez dakit. Osea, gauza guzti hau ez da lazkenean, ez da? Osea, bideojokoetan asko ibiltzen balin bagara. Nei pasatzen zat batzutan, igual mobileko joku tontoitako bat. Nena askotan izaten dira, darela burbuila batzuk koloretako oktazuk ematen diezula eta lertu imaitu zula eta olako gozak. Ez izonatzen. Olako pila badare. Olakokin
olakotan asko ibiltzen bali manaiz, aietzen da momentu bat, gero gauen hau lo hartzeko naula, etorri iten zaizketela imagen, esatet, ui, jazta, horre arte. Ja, ez dakit, nik aspaldian esango nuke, ez naizela ibili bideojokoetan, horrela... Ni ustet... Eta ibiltzekoetan mugik horrean. Bai, nik mobilen, baina oso gutxi, osea... txikigo nintzenen, osea, esango nuke ez ere, osea, uien euken txikian nintzenen Nintendo bat, baina hortik aurrera ez ere, gero zean bai, kuarentenan Among Usen ibiltzen ginen, baina izan nik uste gehiago sozializatzeko dira bat beste ezer baino listo, osea, ez diate sekula sortu piztu interesoi. Ni izan naiz egi izan. Bai. Eta guain dike Nintendo Switche dauket, bai. Osea, ez naiz aspaldi bili, hori egia da. De hecho, gaur atxalden ibiliko nitzeke. Baina bai, Nintendoan euken txikitan, joku pilokin, beti izan dut ordenadoren Simsen, eta horako gauzatan, osea, bai, beti guztabi izantzat. Hoi esan dezula, akordatzen naiz txiki-txikien, bai, 2 urteekin hola, portatilek bat genduken, eta zuken jolas bat, zana... Bat zan, pizzak iteko eta beste tartak eta hola iteko. Zan, kriston ona, hor bai nintzela guztua. Baina, osea, simaz, txorrada bat. Nik uste dutena gaio guztik zokean joku bat zala, oztakit. Bai? Bai, sistema operatibo propio batek ekartzen zuena. Oida, bai jo. Bai, zan, gaina ikusteko visualki izan superpolite. Karo. Bai, tartak egin bartzen dituen tipo lastinta batean zijoazten oida. Forma, eta gero zapoia ezakit zer da. Bai jo. Olako, bai, ezakit. Hoi izan super guai. Bai. Nik etxean izan dut ordenagailua, PlayStation ere izan dugu, baina ez didalako atrakziorik sortu PlayStationak, PSP-a eduki nuen, horrekin, ibiltzen nintzen, joku bakarra neukan, eta bakarra horretan ibiltzen nintzen, eta ez zidan joku gehiago erosteko atrakziorik sortu ze gainera PSP-etan jokoak izaten zinenola CD txikiak bezala erosi bertzen dituen atzekaldean sartzeko, eta enuen gehiago erosteko atrakziorik izan, beraz nire gurasontzako elegante, gastu bat gutxiago. Eta gero ezakit, Wii bat eduki nuen azkeneko, eta... Nik beti Wii-en hain nunta iniz ez ziaten erosi. Badoket espinita hori baina ez eosiko, baina bai. Iniz ez da behan duane. Nik nahi nu karaokea. Osa, Wii zeuken gero mikrofonoa eta kantatzeko, eta nik hori nahi nun, eta azkenen ez errez, baina... Bueno. Bai. Honek ere noski ondori horiek ekartzen ditu, eta Linaza Sorok prebentziorako neurri gisa aipatzen du oso garrantzitsua dela erabilera mugatzea, hain zuzen ere, orduko puru zehatz bat jartzea baino zure buruari esan, ez dakitzen bat ordu ibiliko naiz egunean soilik bideojokoetara, berak hori baino gehiago gomendatzen du aisialdiko denboraren araberakoa izatea. Bai, eguneko aisialdiaren denboraren erdia baino gehiago bideojokoetan ematen baldin bada, gehiegizko erabileraz hitz egiten egongo ginateke ordea. Bai, ezakit, orduan pixka bat. Horren araberako kalkulu bat egitea, gomendatzen du Linaza Sorok. Bueno, ezakit. Hori ere neurtzen joatea poliki-poliki. Karo, eske azkenen hortako indadare joku odanak. Osa, kolore bizik, movimentu azkarrak, orduan, burue horta hoitzen da, eta adikzioa sortzen da. Bai. Baina, bueno. Eta guztia bezala arrisku nukala, baina neurria jarri bertzaio. Oida. Bai. Inaiket parentesi txiki bat. Bai, noski. Jake bideo joku... Iske, tak. Ez da gartzen egon. Gomendio bat, oso gomendio grazioso iruditzen zategi esan zatek. Oso... Aietzatetzen hitz. Interesgarrie, kuriosoa. Vale, nik YouTubeko kanal batek egiten don sekzio moduko bat gomendo behizuet. Kanala da Ui Albert. Ui Albert da influencer bat, gaurren pixkat podcast mundun ez daunago egiten nahi da. Zat esango ez diot publizidea egingo, santitzen dut. Eta bea berez youtuber bezala hasi zan. Eta beak egiten ditu oso imaginatimo da, eta
eta gaina oso kaida gauzaz pila bat eiteko. Eta baina urte batzuk hasi zan eiken, Ui Sims izeneko sekzio bat bezala. Eta da, eiken do, Gran Hermano estiloko bat, baina Sims jokukin. Orduan, beak hartzen ditu, astero, bere gela, gaina bere gelan garbatzen da, bere gela ekartzen ditu, 4-5 influencer, o youtuber bere garaian hasi zanen oain dio etzienan, youtuberrak, eta eiken due Simsekin Gran Hermano bat. Hau da, pertsona bakoitzek Sims bat sortzen dago. Sims joku da simulazio, bizitza simulazio joku bat, nonzuk zure personajek egin daizkezun, dituzu personaje bat, edo famili bat, edo dana dalakoa, eta haiekin bizitza bat dituzu, etxea eraikitzeko aukera daukezu, garai baten gaina hasi omentzan arkitektura jolas bat bezala, eta azkenen hori simulazio, bizi simulazio bezala gelditu da, baina eta da guain dela 25 urteko jolas bat, eta berritzen nahi dana, eta beti espansio berrik, eta sabaindik ibiltzen jolasten dan joku bat. Orduan, bakoitzak egiten do, youtuber edo influencerrotako batek egiten do personaje bat, eta gero dago Albert, kanaleko zea, jabea edo, esango dauna, eta bea dela urkezlea. Beak ezauke abatarrik, ezauke personajeik, eta orduan bea da jolasten don, beak jolastu egiten do. Orduan, imaginau, gu hiruak balipan genduken zea bat, bakoitzak personaje bat, leirek esango zion Alberti, ni nahi dut, aste honetan nire personajei hau pasatzea. Nahi dut, musikan aurrea jutea, eta nahi dut izar bat bihurtzea. Eta orduan Alberte jolasten do, personaje horrekin hori pasatzeko. Jo harrek esatea, ni nahi dut personaje hori pasatzea, enamoratzen dela ez dakitzenetaz. Hola jolasten do. Eta orduan, eiken doana da, gelditzen da asten behin, eta ikusten du aste hortan, Simsen etxe hortan ze pasadan. Eta reakziona hau eiken du, Gran Hermaneko gala bat izango balitz bezala. Ze guai. Eta gero, kanporatuk dare. Nominaziok eta kanporatuk. Eta usted jendek, lehen hau bintzat, oain hasi da edizio berri hau, ez dut ikusi hau gaur atxaden ikusikoet, baina jendek etxetik bota hau bintzaiken lehen hau bintzat. Nominatun arten eta jendek bota iken do. Osa, beste reality bada. Reality bat. Ona da, uste dut influencerroitako bakoitzek ez dola esaten bere pertsona ez zein dan. Vale, intuitu daikie, baina ez du esaten. Gero ja, eliminatzen danen, orduan ja esaten da, nire personajea zan, ni gelditzen naiz kanpo. Eta oso ondo da, eta da proiektu berritzaia, osa nahiko berritzaia, eta YouTubeen daren milaka eduki dare, baina iruditzen zat originala, eta bueno, gomendatzen dizutena. Ui Alberten kanalen, guentxe estrenau berri da edizio berria, baina beste urtetakok badauzkie, ikusi nahi badezue. Bai. Kurioso, begira, Osa, bai. Beste realite bat, azkenan. Bai. Jode. Bueno, beste berri hola kurioso bat ere jaso dugu aste honetan, duela astetxoren bat edo beste ere argitaratu genuen beste albiste bat, eta seguru nago honen inguruan zerbait badakizuela. Izan ere, NASAk dagoeneko baieztatu du 2024 IR-4 asteroideak ez zuela lurraren segurtasuna arriskuen jarriko. Oso ondo. Enekin. Ez zen ekiten ez der? Ez? Benetan? Baina ze hontzan, aukera arrisku neoteko? Claro. Noiz? 2012 bale, bai, esan zuen, bale. Eta oain ez da arriskua. Dagoeneko ez. Bueno. Hori da. Egin daizkezu planak. Bai. Esaten duenen bezala, mundu buko bar da. Oire berdin. Bai, tal cual. Bai. Bueno, orduan lasai bizi daik, ja? Ya está, arrisku. Alde hortatik, beste, gauza dare, baina alde hortatik lasai bizi daik, Bai, ala da. Bueno, ez, arriskua zegoen hori, 2022ko abenduaren 22an, asteroideak noski lurraren aurka edo joko zuenaren arrisku hori zegoen, baina azken astean ikerketa batzuk egiten aritu dira NASAkoak, pixka bat ikusteko ere zer nolako probabilitatea zegoen, zehazki lurreko ze partetan edo zegoen asteroide horrek jotzeko aukera, eta badagoeneko ez gainera okerrez baliman naiz irakurri nuen nunbait, orain astetxo gutxi batzuetan zeukatela NASAkoek probabilitate hori ikertzeko aukera, ze gero jada hemendik oso denbora gutxira asteroide horrek beste norabide bat hartuko zuenez, 2022 arte ezingo zutela kalkulatu zehazki
lurreko ze partetan joko zuen. Orduan, bueno, aritu dira azken astean, jota fuego ikusten denez, ikerketa lanetan. Denbora urrea da. Bai, bueno, bestela ere bestelako neurri batzuk hartzeko ari ziren, ez dakit, pentsatzen ez da, bestela, probabilitatea balin baztegoen, noski, neurriak hartu behar dira, ikusi lurreko ze partetan edo jotzeko arriskua dagoen, eta ez daki, saiatu asteroidea suntsitzen edo desbideratzen edo alako zerbait egin baina itxuraz, alako lasaitasuna adirazi duten asatik, beraz, gura uste bat gutxiago askorezat, ja asko seguru asko beldurtuta zeudela jata, bai. Hombre, pelikulatan da ikusten dezunen da kage pixkat ematen da, osan nahi, eta hau pasako balitz, de repente hor mendi hortan atzen asteroide bat zeiken dugu, ikusten deula bat horrela eta guk pasta baljanda ya está grabatzen jarri zehoz eta gure azken hitzek hemen ata unirratian bai, alako zehoz barko zan hoixen, gure uste bat gutxiago askorentzako ala, venga. Hirugarren albistetxoa, hane, hementzuk lagunduko diazu, zenik asko ez dut ulertzen. Belaunaldien inguruan hitz egin behar dugu. Nere imperio romano esaten dana. Erromatar imperioa. Zeta belaunaldiaren inguruan zehazkean, ez teintzuk dira zeta. Zuek. Bai? Bai. Eske, a ber, hor polemika hundie dau. Ze ez da osondo finkauta mugan undaun. Ze urtetan. Ze zuri zehartzen dizu hor. Ez, zeta belaunaldiaren inguruko gauza baten inguruan hitz egin behar du. Nahi zut, ezagit? Informazio behiauko, baina normalen zuek zatez zeta belaunaldia. Izango gara, Bai. Bai, segi, ni bitxartan hemen. Bale. Bilaketa batzuk emaitut. Bale. Bueno, kontua da, zeta belaunaldiak, bada, historikoki, lana, gizarte balio gorentzat hartu izan den momentu honetan, askok, noski, sakrifikazio handiak egin dituztela horren alde ez da, baina hala ere, ikuspegi hori, pixkanaka ikusten dugu gure gizartean ere aldatzen ari dela, belaunaldien artean ere aldaketa bat ematen ari dela, eta orain, jakinda edo aztertu da gazteenek eta bereziki zeta belaunaldikoek gero eta argiago dutela, norbere ongizatea zaintzea eta mugak ezartzea ezinbestekoa dela lanaren gainetik. Ez dakit zuek horrela ikusten duzuen inguruan, edo ez dakit gu leire, zeta belaunaldi bezala. Zuek zate, nien naiz. Googleen arabera nien naiz. Google, etzea? Ez. Jartzen du... Ez? Txoin, zu. Zeta generazioa, 89-etik 2012 dela. Zu igri gazea ordun? Bai. Millennial Y generazioa 1981-etik 1986. Bueno, ni millenniala izatez postik naue. Eta 88-koak ze? Zeta. Baina zuzko esan 89-koak? Ez, 17-koak, zuzan dut. 89, bale. 87-tik 2012. Ados, bale. Eta guaingok, baitu, alfa dia. 2013-tik honeakok alfa. Egia da. Horren inguruan ere ikusi noa mestal biztenak, bai. Bai. Baina, bueno, aria. Zuek, bai, hori, itxuraz. Bai, ezakit. Muga jartze hori eta nik ustet... Bai, joan konstiente gogeala. Nik ustet ez, gizarten eta... Bai, beste... ez dakit pentsatzeko modu bat. Bai, eta lotuta daula pixkat informazio gehiago daulako, betu, esango zu, zer ikusi baino, osasun mentalakin eta hori dana ez, bakoitzen ongizatea eta horren zea gehiago dau, bisibilizazio gehiago eta nik uste introspektibo gehala, bueno, danak ez, baina, bueno, jende asko, bai, eta orduan, bueno, azkenen lana bizitzako parte importantea da bezala, mugak beste alor batzutan jartzen ditugun bezala lanenen ikuset baitare, baina bueno, danetik dau, oza, zakit, generalizatzeare zakit. Claro, baina nik uste baita gure generazio, oza, ontan, nik uste eukiko zola eragine adibidez pandemiak. Esan nahi dut, gu pandemian, zesartu guian, 18 urte genduzkela? Amazazpi 18. Hortxe izango zen, bai. Claro, nik uste baietz, nik uste horrek eukizola, ze justu zen, batzuk igual lan munduna azteko bide hortan, beste batzuk hendik igual ez, baina nik uste horrek izan dola pixkat.
baita... Posible da, bai. Harremana ez dakit. Nik uste hoi ez dakit jendek zemat sufritu zuen lanakatik, batzuk ezintzuelako lana etxetik baino ezintzuen etxetik atea, ez dakit zer. Nik uste baietz, izan dola... Bai. Karo, hanek esan duna, ezin dezula danazako baten sartu da listo, baina, bueno, norbanakotan esan ezkean nik uste baietz. Bai. Bai, dudari gabe. Albistean jartzen du gainera, Joder, es que benetan. Así ya. Así ya está. Bueno. Ikerketa bat egin dute, Es que... Kompsich. Bueno, Kompsich. Izango da. Kompsich korporazioak 5.700 enpresetan egindako azterketaren arabera, osasun mentalarekin zerikusia duten baimenak 300 hazi dira 2017tik 2023ra. Eta pandemiak pertsonen lehentasunak noski aldatu egin direla diote, eta horrek ere agerian utzi duela osasun fisikoa zein mentala zaintzea lehentasun ere bihurtu direla. Eta bazeta belaunaldiak lan eta bizitza pertsonalen arteko oreka bilatzen duen honetan, segurtasun ekonomikoa falta zaiela ere uste dute. Hala ere. Eta 10-3 diote ez dutela segurtasun ekonomikorik sentitzen gaur egun. 46 eguneroko gastoi aurre egiteko erabiltzen dutela beraien soldata, eta 26 pentsatzen dutela ez dutela nahikoa aurreztuko jubilaziorako. Ja. Orduan, horre ere... Oida kriston meloia egia esan. Bai, aipatu dituzu meloi asko. Bai. Meloi asko, osea, meloi bat beste. Gizarte egoera, osea, dana komplikatu edau, nik usteet. Ez dakit, beti, garai bakoitzen bere gauzak egon diaz historian zehar, ez, egoera bakoitzen, edo garai bakoitzen egoera ezberdinek eta zailtasunek beti ondie, baina nik uste toa inguri tokatzen aizaguna eta ja helduaron garela eta konstiente gehala aurre ez da bat erresa. Osea, egongo ziren beste egoera batzuk, baina gaztentzako guentxe ez da bat erresa. Ez bizitzaldetik, ez lan esparrun, ekonomia, gauza asko die. Orduan, meloia handia da hor. Bai. Erikitzeko, orduan, ja, ez du zatzertaz egin. Zeintzan muine. Zetzan, bai, lanaren da ongi ezaten. Bai, orduan, eta osasun mentala, beste gauza bat, esan dezuna, asko, eske dana juntatzen nahi da. Nik uste momentu bat dana juntatzen nahi dela momentu hontan, eta ez dola batek beste ez diola ondo eraiken. Orduan, ala xegare. Así estamos. De Lulu. De Lulu total. Urte sabatikoen gorakadaren inguruan eta atsedenaren garrantzia zere aritu dira itxuraz albiste honetan, hemen jartzen du. Gusto Inc. konpainiak emandako datuen arabera, soldatapeko langileen 6,7 urte sabatikoan zegoen 2024an. 2019ko kopuruaren bikoitza izango litzateke hau. Eta zeta belaunaldikoak esango dugu direla joera horretan nagusi. Hau da, 22 eta 26 urte artekoen 8% hartu dutela urte sabatikoa 2019ko 1,7arekin alderatuta. Beraz, honek erakusten du, gaztek atxeden hartzeari eta bizitza pertsonalari denbora eskaintzea, gehiago eskaintzea, gero eta baliotsuago sentitzen dutela, beraz, nik uste argi dagoela. Osea, azkenean, nik ere ezagite, sentitu nuen eta esaten nuen, ikasketa bukatzen ditudanean ze, claro, ez nuen oraindik ikusten, inun lan egiten hasteko aukera, eta esan, urtetxo bat hartuko dut, lasai egoteko, beste zerbait egiten saiatuko naiz, eta bezakit, lan txobat topatzen joango naiz bitartean poliki, baina totale nuela aukerarik izan, segituen lanean hasi nintzela, eta zortedun sentitzen naiz alde horretatik, baina bezakit, nik sentitu nuen. Nik ala inun, nik karrera bukau nun, oso benean bate pozik, eta esan hori guantxein berdet, kusten zaizketan gauzak, eta lasai hartu berdet. Nik ikusten nituen karrera bukatzeako, nire klasekidegia masterretan pentsatzen, eta Madrida junezakitzer, eta
nik enu nahi, eta geldialdi bat egin nun, enitzen geldikeon san nahi dut. Gauza txikik, hasitzen klasetan, eta bueno, horri esker, gelditu nitzelako eta horri esker gaur egun daukoten lana dauket. Así que batzutan gelditzea importantea da, gero baitare estresa, azken urteotan daun eta oituta gare jamek piloto automatikon gare danak, iruditzen zago normala dela, estres maila eta alde batetik bestea eta hola, orduan, hain naturalizauta daukeu, bai normala dela gorputzek beharra izatea gelditzeko, eta batez hain gaztetan hori pasatzen da, zatek ja, zuen adinekok ja txikitatik ja bizimaila azkarrontan ez izate, orduan, nekauta egotea, normala, nik uste ezaget, bueno, eldugok esango du, baina lehen hau bizie beste ritmo batea zijon, osea, ez da lan gutxi goiten zuela, ez lan pillo egiten zuen, baina bueno, etzaren hainbeste gauza, hainbeste estimulo, hainbeste gauza eskatzen zigula gizartek, osea, nik uste gare gauza guzita egon bertzea, lanen ona izan bertzea, etxe auki bazu garbi, bikote bali maukezu bikote izeain, launeie kasoein, kirolaein gorputzona izateko hori, beste meloi badala, euki baituzu hobi pila bat, gero, orduan, ja bale, Jo, nik urte sabatiko ez, nik egizan karrerakin, osaten nintzen superpozik, eta barkau, noken gogoa lanen azteko, eta egia da, eukinola suerte, eta nik uste izan zela karrera bukau, eta bi aste hola egon nintzen etxen, eta ja, detxuzia den leku batetik, gero beste batetik, eta seitun lanen oso goztua esan barraukoetxe, klaro. Baina aurten bai, nik nauzken, bueno, eta no dauzkon bezala ez, oporregun batzuk, akumulauta, eta esan honoen dela astetxo batzuk. Beida, egune dauzket, ontsi bertan ez dagoetela lan zama hundie lanen osaukarren apasa detela, hartu bordet aste bat, hartu nahi joan oporrak eta junintzen ikasten doa izpake Katalunian, eta esan hon, beida, zurean anijo. Eta astetxo bat oporrak hartu, deskansau, ez zertan ez pentsau, eta lanea beste indartuta bolta izan zen, kriston erabaki ona. Egi izan. Claro, onbare. Bai, gorputzak ere eskatzen duelako, azkenean deskantxu hori, osea, beharrezkoa da. Bai. Zer, nik ero, ingurun ikustez du ez, jende gehiago baino heldugu bat, aia urte asko dijola lanen, eta asko dara erreta oso nekaduta bai mentalki eta bai fizikoki eta esaten hona izu. Aukera balin mauket, nik pixkat ritmoa jetxi eta, bueno, albalin baetin, bai, jazta. Claro. Eta super ondo, bai, dudari gabe. Ze, bueno, azkenean honek ere ekarrelezake ez da, zuka epatu duzun, erretze horrek edo pixka bat agobio edo estres horrek ekarlezake ere bajak hartzea, eta horren inguruan ere azpimarratzen dute Dayforce enpresak zabaldutako datuen arabera 35 urte edo gutxiagokoen gaixotasunengatiko bajak 29% ditu direla 2019tik 2024. Hau da, 35 urtetik gorakuen kasuan ordea, 16% izan da hori. Eta gainera, 25 eta 34 urte arteko langileak dira gaixotasun bajetan denbora gehien hartzen dutenak. Hau, beste behin ere noski, gaztek osasun mentala eta fisikoa zaintzari ematen dioten garrantziaren adierazgarri esango dugu direla, noski. Claro, eskin ikuste lanakin gertatzen dela, gertatzen dela ez, jendek ikasi behar dola egin beste alderdi batzutan bezala jakin behar dezuran noiz gelditu behar dezun, gare oso itxuta lanen adibidez ez, danai esatea baiezkoa, nik ingo eta aure bai. Bale, igual posible dezu gitea, baina igual mentalki kriston paliza emate dizu. Jakin behar da batzutan esaten ez, zuzako denbora hartu, ze bestela gero erretzen zea, eta hobe da pixkat lehen hautik gelditzea eta ernastea, eta ez estututa ibiltzea, nahi zuelako hau inez, hartu pixkanaka lehenengoen gauza bat, ondoin, gero beste bat, eta gero beste bat. Ze bestela gero. Claro, bai. Eta, azkenen lanak daukela eragin zuzena osasunen, eta zaindu behar dela baita. Bai. Zala. Ze gero horreko baita, azkenen kate bat da nik uste, gero horrek eragitzu guztua zeren lan baten igual lankarga gehiagi hartu, eta ja lana ikustezu beste ikuspuntu batetik, eta ez dakit. Nekea, orokorren, eta ikizula igual gorrotatzea lehen gorroto betzituzuen gauza batzuk. Claro. Bai.
Zein tensiduak ez, de repente. Osea, bueno, baina horrelako analiziak ere noski egin behar dira, ez dakit. Bai. Azkenean gizartean eta egunerokotasunean bizi ditugun realitateak dira. Baita gura torkizune da, noski baiet. Bai. Ben parrei jendola, baina pentsaure bai, ez pentsa ez. Didaktiko kebakia. Bai. Bueno, albistetxo hauek, ez dakit, kuriosoak iruditu zaizkit, aste honetan zehar ataunirratia.usen topatu ale izan ditugunak, entzuleok zuek irakurri nahi bali badituzu ere, hortxe dituzu, eta ez dakit, gaur mai honetara ekarri nahi izan ditut dola esan dudalako, kuriosoak badira, albistetxo, besteren bat badago, baina, bueno, bestela hemen guztiak aipatzen jarriko bagina, ez dakitzen badenbora emango genuken, beraz, bueno, onera utziko dugu, tarte hau, ondo iruditzen bazaizue. Oso ondo.